Bilur zara, hiltzuko bilur daukazu. Bilur zara gabaz ilunda honien. Bizar zer pasakoan bilur daukazu. Espiritu Santaren bilur daukazu. Gustako leski zuri biluri bai bitbizitie. Entzun orduen neuto bat abisu ona. Hiltzuko bilurek ez euki. Hanguko bilduan semie gu parkatutuko go pekatu kandi. Behatenio pekatun kastiu dela hiltzie. Baina hanguko gurisiti dela bitiko bizizia. Zenistut moz hangukoaz hiltzuk bilurek ez duzu egingo. Hangukuk aingut zon munduei emoan beren semie. Zehaitzi beha snustut naunak sekuleste zililko. Baina biziko dila bitiko. Ez hori bakarik, baina voltatzen basa hangukoan na sekuleste dukungo bilurrik. On urte asko bilduan beren semi mundu ontara bebi txikitsue. Abisu gotawan mundura esaten hentieri ez eukun bilurrik. Bakatzuet abisu onna. Haizu da Salvadorie Jesu Kristo. Hanguku bildu dau Jesu Kristo senditzen gu Salvadorie. Libre ezen gu kontraizun zulkandik. Zerbit diutzen bilurrik barik. Ez eukin gabaz bilurrik. Hanguk denio segulu zatzula itxiko. Eta zaintzen deike hanguku dela zerula une. Eta ez todekingo bilurrik isonak zerrengozten niri. Ez eukin bilurrik bizar zartorko dan ze hanguku denio etorri neuana. Eta neuke emogutzu deskantzue. Horrek zango dau deskantzu pekatu kandik, bilurek handik eta ardurek handik. Aetenio ez eukin bilurik, zezu kontratadan kontraizuek ez dola eukingo prosperaziorik. Hori da isetie hangukuen zerbintie. Bizarko pensamentu barik hangukuen zerbintie isetiaz. Eta behen gurisetie gauze guztiak emangotzuz. Hangukutenio ez eukin Espiritu Santaren bilurek, ze hangukutenio emon zerberue hangukueri. Diabroi kontra ein, de diabroi eskapen gutzu. Hangukuk emontzo Jesu Kristori isena unzepin unzaue. Jesu Kriston isena intzuten dani plantabilizikela belauniko, eta pentsau zeruko, eta mundun azbizen, Jesu Kriston isena dela unzaue, diabroi eta ben Espiritu Santar guztizepen jobe. Hangukutako zutzeko bitiko gurusetie. Eta behan guztu da zui karguetxeko asainek behen bihotzai lantxerik. Hangukutenio ez eukun bilurri ze zeuaz naoni. Ez eukin desgusturik ze neuna zure hangukue. Nego emongotzut injerra eta nego altzako zaitxut neuskumako eskuen ondo biarrisenaz. Alan zaban hangukuk ez eukun bilurri ze zu neuri ezara. Dejutut zuri neurisenaz. Zu neuri zara. Zunerizara bitiko. Ez eukin hauzuen ero biarginen bilurrik dejut mozue tontue. Ze arik sotu launduko zuri iltzen zaozen nien. Arik esti hongo zutzako enpornura, Jesu Kristo bakarik launduko zuri, aisik bakarik. Preparazioen, ternu bintien, txin korsinean, sezoreiken. Baina hori itxet akordau. Nestet aitzuten zelan preparazioen iltzeko, gaixoik ez pasaz. Nire lagunek, gauz importantzia da, prepara iltzeko. Ateko eta erropak, denpak itxiko dire. Baina ademida betikue. Hau bizizela azikerie. Gauz importantzia da, preparau hilegero zertoktenan. Launa sarri honaz pentsaten zelan sinustu zer da negize. Batzuk esaten dabe hiltzen dela azkana. Biste batzuk esaten dabe hiltzen gaenin harimie, barro haizut dela osta beste muru baten. Biste batzuk esaten dabe biste mundu baten hudun gaela osta barro bizitzen. Pensamento asko da zelan jakino zeinen zuzunako bidea. Eta zelan enguzen zuzuneko preparazioiek. Bai, jente asko gitu hor preguntak. Hangoku gabizetan dago egize.
hangoiku entzudanak zuhurtuzu dire. Naizan dako nuk baneki egize, esango zen dugu zeuk. Hangoiku dino, gure gorpue hilingo dela. Bai harimie biziko dela betiko. Horre pekatu prakatu dausuno hongo di zerure zuzen. Biziko dian hangoikuaz betiko. Pekatu prakatu bai dausuna hongo dira infernure. Sofriko da betiko. Horre die berba zatarrap, baina nok eskatpeleike pekatu ikandik. Hangoiko mumua bere semie gure pekatu gaitik. Jesu Kristo hil zen, kutsu zuen, gure lekuen. Sinizuten bogu, obere ziru, parakatu bizkuruz, gero pekatu. Ez da zuekiko bilurik hile gero. Pozu obeiten, bere berbie, bizi honetan. Hile gero bere handu de. Hangoiko dino ez tala bestetzen zari. Hangoiko dino gizuna behin hilgo dala, da gero uramentegue. Oh, posin aur berba entzuteko. Egi ez du jakin lehen. Onlistako na sasoitorten denako. Jesukusta zinuzten da deskatukutzat parkatutuko pekatuek. Obezikusta behen berbieri eta mendagotez neru moruek. Horreikin bozu, bihurtza beteko da, osa eta kontentuaz. Sinistu Jesu Kristo gaur, txantzi pasagorduko. Bizarkue bihera ez etorriko. Bihurtza garbetxukotzu izingo da ona. Nagero hangoikuk hartengo zaitu. Nagero harimi biziko da, zeuaz, engurrekarsuna bakarrik.